Argiaren podcastak. Larrun podcasta. Hilero, argiarekin banatzen den larrun aldizkariari ahotsa jartzen dio Gorka Peñagarikano kazetariak. Politika, euskara, hezkuntza, nazioartea, aktualitateko gaiak sakon landuta aurkituko dituzu. Hilean behin, argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Kaixo lagunak, ondo ziazte? Bai, Posten gara. Eta urte berriarekin batera, hausnarketa prozesu dakizuenez, abiatu dugu oraimen histerikoko bunkerrean, saioaren irismena handitu nahian, eta, Oxford, Cambridge eta Pyongyangeko unibertsitatetik etoritako adituekin eta nola izan garen, eta nola heldu jende gehiagoren gana, hori zen helburua. Eta orduan horregatik erabaki dugu, eta gaur da horren lehendabiziko froga, prozesuaren emaitza da, futbolaz hitz egitea. hori da. Ezta? Futbolaz, gainera, futbolaz. Ez besteaz. Ze badakizu, telebistan ikusi duanez, dagoela futbola, eta gero dago emakumezkoen futbola. Bai. Futbolaz hitz Hori egitea beste goaz, gauza bada. Futbolaz benetako futbolaz hitz egingo dugu. hori da, jendea erakartzeko. Eta baina, aprobetxatuz, joan den asteburuan derbia izan dela, Atletik, Hori da. Real Atletik. Atleti Real. San Mamesen izan da. Bai, Nabari da, Ez duzula ikusi, ez? ez, lehenago ari gara grabatzen podcast hau eta ezakigula. Hobeto, ikusi izana. Bai, nabore. emaitza berdintzaigu gainera, ze gure ikuspegi askoz ez zabalagoa da, eta beraz, gaurkoan derbi historiko bat ekarriko dugu, ez? Eta lehenengo gauza, horrekin hasteko, nundi dator derbitza. Hori ba. Futbolarekin zer ikusirik ez dauka. Bilbotik, seguro. Seguro, ez? Bai. Berez, derbi hitzak jatorria dauka ipikan. Ipikan erabiltzen hasi zen, Inglaterrako zaldi lasterketa batengatik, eta lasterketa hori 1780an, beraz futbola bera baino lehen, sortu zuen Edward Smith Stanley derbiko kondeak. Orduan lasterketa hori derbiko lasterketa esaten zitzaion, eta esaten zaio uste dut, oraindik ere, eta ja 1840irako Inglaterran edozein kiroletako lehiak izendatzeko erabiltzen hasi ziren, baina ñabardura batekin. Eta da, bi lehiakidek hiri edo eskualde berdinekoak izatea, bi lehiakideak, edo gure kasuan herrialde berekoak, ez? Euskal Derbien kasuan. Bai. Gaur egun ere, berez, beste dozein kiroletako lehia lokalak izendatzeko erabil daiteke, baina nagusiki futbola erabiltzen da, badakigulako futbola dela, beste guztia irensten duen mustroa. Pour l'arrêt, tout est enculé. Dans les gradins, c'est l'enfer. Écoutez les supporters. Allez, allez, courez, courez, courez. Allez, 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 tapez dans le ballon. Tapez sur le voisin. Football, football, football. Football, football, football. La Chouba Football Club. Football, football, football. Manu Txau garbi utzi dugu zertaz ari garen. Bai, bitxikeria bat, derbi irian, garai batean, futboleko derbi bat zegoen, derbiko derbia zegoen. Derbi County eta Derbi Midland taldeen artekoa, baina bi taldeek bat egitea erabaki zuten momentu batean, eta beraz, hortxe bukatu zen derbiko derbia edo metaderbia. Bai, metaderbia. Eta izen berria zen izango derbi. Ez. Derbi bakarrarekin... Derbi County Football Club. Bueno, zondo. Club. Charlota, Atletik Club, baino Futbol Club. Eta, Atletik aipatu duanez,
hori da, Euskal Derbi historikoari buruz izango dugu, baina Euskal Derbi asko daude, Espainiako ligan. Gaur egun, ez, lau talde daude, garai baten ere 5 izan dira, oindela gutxi, Eibar jetxi baino lehen, eta beraz, kombinazioak asko dira, eta baino, derbirik zaharrena, gehien errepikatu dena, Atletik eta Realaren artekoa denez, pues, hoxe izan dugu izpide, eta... Atleti Reala. Bai. Real Atleti. Bueno, Atleti Reala, bai. Orden alfabetikoan. Alfabetikoan. Eta emaitzen aldetik ere bai, porque bitaldeak alderatuta... Bai, Bai. Egia da azken urteetan Reala dala nagusi. Azken tituluak Realak irabazi ditu, bai benetako, bai gezurretazko futbolean, hau da, errege kopa eta erreginaren kopa, emakumezko futbolean ere bai. Eta Europan sartu da, Championsen, ez? Oso, hori, jokona erakusten ari da, Atletik nola dabil Europan? Ez dabil. Baina Reala zabizarenean diozu izenean eta ikurrian Espainiako monarkia fasistaren omenez jarritako gauza hori daramana? Bai. Bale. Hori da. Horren kontra ez dut zer esango. Hori ez dut definituko. Baina esan bezala, lehia historikoa Atletikek irabazten du, zalantzari gabe. 1888an sortu zen, eta Reala, 11 urte beranduago, 1909an. Atletikek askoz titulu gehiago dauzka. Batez ere erregearen kopan. Bai. Eta Espainiako ligako sailkapen historikoa ikusten baldin badegu, Atletik 5. tokian dago, 3.677 puntu. Zeuzkan, lehengo denboraldiaren amaieran. 82 denboralditan jokatuta, hau da, denboraldi guztietan, ze ez da inoiz jetxi. Eta sirati dago ligan. Eta Reala 8. postuan dago, 2.923 puntukin, eta 76 denboraldi jokatu ditu lehengo mailan, tarteka jetxi egin delako. Horrek ematen dio titulu bat, Atletikek ez daukana, eta da, 2. mailako txapelduna izatea. Oso ondo. Esan beharra dago, 7. puntua, 7. postua bertan daukala Realak, porque Espainol dago 7. postuan, eta 2. mailan dagoenez, lasel. Eta 70 piko puntuko tartea dagoenez... 7. postua ondo datorkizue. Bueno, vale. Esan zerbait, nahi bazu orain Realaren aldez, seguro gure entzule nire saiakera da berdinketa. Giputza diela. Berdinketa lortzea. Adibidez, berdinketa, orain txokurtu zait beste datu bat. Biak Manchester United irabazi diote Old Trafforden. Bai, biek, bai, bitaldeek. Bai. Baina, Realak irabazi zion, Inglaterrako erregina hiltzen egunean. Horrek historikoki beste puntu bat ematen dio, ez? Hirugarren zatian gol bat. Bai. En fin. Balio dura gehiago. Kontua da, esan bezala, nik berdinketa lortu nahi dut, eta azkenean emaitzak ez diate hortan laguntzen, eta orduan beste elementu historiko batzutara... Oso oikoa, lurralde hauetan, bai. Joko dut, bueno, nire ustez Realaren aldeko elementu bada etxaferoena. Bueno. Atotxan, eta orain anoetan, golak daudenean, suziriak botatzeko ohitura dago, Realak gola sartzen duenean 2 suziri botatzen dituzte, eta aurkariak sartzen duenean berriz bakarra. Berez, Patxi Alkorta, ez, Realzaleak abiatu zuen tradizio hori 1960ko hamarkadaren hasieran, eta bere helburua zen, itsasoan, kostadetik gertu jakina, itsasoan zeuden marinelei, ez, arrantzalei, hori, maitzaren berri... Irratiaren egitea. Hori da. Eta egia da... Momentu eta maitza. Hori da, bai. Garai baten esatu. Jokaldiaren deskribapena jazailagoa zen. Bai. Baina bai. Eta, 83an, 1983an, Anoeta eraiki eta ara joan zirenean partidua jokatzera, ja kostatetik urrunago dagonez, tradizioa hautsi egin zen, baina 2006-2007 denboraldian berreskuratu zen, eta egia da tradizio bat, arrantzan daudenez gain, ez? Beste askorentzat ere maitza jakiteko bidea ematen diena. Adibidez, bikotekideak futbolera eraman nahi zaituenean. ¿Por qué los domingos por el fútbol me abandonas? No te importa que me quede en casa sola, no te importa
Bueno, alako gauzetan ikusten da Bilbo eta Donostian arteko aldea, ez? Bilbo ningo zuten esan itxaso hor bildu estadiora. Bai, Eta listo, eta hola txaferoa botatzen jarraitu esateko arrentzalentzat. edo partida zuzenean gabarran jokatu. agian. Adibidez. Zuek ere badazkazue, ez? Tradizioak. Eta hori titulu bat irabaztean gabarra ateratzen dezue. Uste Eta historikoki ikusten dut oso... dokumentalen batean ikusi dudala. Bai, oso garrantzi historikoa dauka, bereziki historikoa, hori pixka bat historia aurrea zelako, ez? Azkeneko aldiz atera Bai. zenutenean. Hori izan zen, Reala bigarren mailara jaitsi, baina leheno edo gero. Ez dakit, baina kontotu ez gainera, pixkat itxasadarraren bilakara historikoa ikusteko ere, bai, irudiak ikustituzu eta ura marroi dago. Jode. Garaia hortan. Dian nengon, Bai, txikitan, bai. Ba, izan diaten ez, karo, ja, txikitako oroin ministerikoa eskasa da. Baina bai marroia zen. bai. Eta Bilbo orain, pues, beste distira badu, ez da. Iberdrola eta gauzaiek. Bai, Iberdrolak distirarekin zerikusia dauka, bai. Bueno, kontua da, nik jarraituko dut nire kanpainarekin eta mai gainean jarriko dut gauza bat, pixka bat, eztabaidatzen zaila izango dena, ze Godwinen legea jarriko dut mai gainean. Bai, zer da? Berez, interneteko eztabaida bat luzatu joan ala, Hitler edo naziekin eginiko konparazio bat agertzeko probabilitateak batera joateko joera du. Mike Godwinek bota zuen hori 1980an, baina pixka bat orokorrean, esan nahi duena da, eztabaida bat amaitzen dela parte hartzaileetako batek Hitler edo naziak aipatzen dituenean. Joder, taiatero izatuta zekan honek egon dela, zenbat uste? 30 urte? Bai. Oso akuratua da hori, gaur egun oso balegarria. Bai, horregatik. Eta ez bakarrik interneten edo ez, edo kontestu guztietan. Twitterren, bai. Bai. Ba, hori egingo dut nik Realarekin, eta horretarako argazki zahar bat jarri dizuet zuei, agian gero e.ok ere, ez, webgunean jarriko du. Bai, ikus dezazuen. Ikusteko da. Eta, zuek hemen ikusten dezuen, 1940, 30 markada bukaera ingurukoa izango da, aur bat ikusten da, nerabe bat, eta txaketako solapan, Realeko intsignia dauka. Zein da argazkiko aur gazte hori? Ba, Giri Popper txekiar judutarra. Abizen tokatu zitzaion, Bai. Bueno, abizena baino patu okerra bat tokatu zitzaion. Hori, bai, orain datorrena, bai. Kontua da, 1923ko uztailaren 21 jaio zela, eta handikan 20 urtera, 1943ko irailaren 6an, Terezineko esparrutik, Auschwitzera eraman zutela, eta hiltzela, esan bezala, 20 urte zituela. Eta argazki hau, 2020an, oindela gutxi, argitaratu zuen sare sozialetan Auschwitzeko museoak, eta oso aktiboa da ona gaur egun, bide batez Israelo genozidioa azaltzen, hori da. Edo zuritzen. Baina, kasu honetan, egun hortan, ez, 2020an argazki hori argitaratu zuen sare sozialetan, eta orduan, realzaleak eta jendea konturatu zen, horre, ez, Giri Popperrek zeukala Realaren pina, eta horrek hori, hainbat galdera sortu zituen, ez, nola iritsi zen? Bai, hori da. Noiz, realzalea zen, bazekien, ez, eskudo hori zetaldekakoa zen, futbolzalea zen, argazkia atera bertzuten egunean, ez, etxean topatu zuen eta jarri zuen. Ba, ez dakigu, baino, behintzat badakigu nola iritsi zitekeen pinura Pragara. Eta da, 1923ko egu berritan, Realak 2 partida jokatu zituen, atotxan, Pragako Deutscher taldearen kontra, lehenengo partida bat 3 galdu zuen, baina biharamunean buelta eman zion eta 3-0 irabazi zuen. Eta esan behar da, Deutscher jokalari judutarrez osatutako taldea zela. Eta posible da, intxinia batzuk, Pragako judutar komunitatera eramatea jokalari horiek. Beste aukera bada,
urrengo urtean, 1924ko udan, Realak bira egin zuen, hori ez, erdialdeko Europan zehar, Alemania, Hungaria, Austria, eta abuztuaren 31an Pragan jokatu zuen partida bat, eta horrela iristea. Lotxa pixkat ematen dit, emaitza esateak. Bai. 11-1 gatu zuen Realak. Habian ekintza internazionalista izan zen. Ez dakit. Zutze pixka... Pin batzu behintzat banatu zituzten. bai. Bordun, esan bezala, ja, nik eztabaida hontan, derbi hontan jarri dut mai gainean Godwinen legea, eta baina Atletikek badauka elementu bat, arma bat horri aurka egiteko. Bai, Piensa que mañana hoy será ayer. Filosofía barata, no lo quieres ver. Juegos de palabras. Hey. Hablemos de arte moderno. Porque te quedes hoy, soportaría el infierno. Claro, Euskal Derbiaren zentzuare Realak lagundu du zabaltzen, hori ere etortu behar zaio. Baina ere Euskal Derbia ospatzen da Japonen, ospatzen da Tukuntun, non gehiago, bueno, ia zan, 11koaren erdian ospatu alda, haien jatorriko herrialdetan, ez da? Eta hori beti ere, Euskadi mundura zabaltzeko egindako ekarpen bada. Hori da, bai. Ez da? Denon nerako. Bai, bai. Zer gehiago esan nahi duzu? Atletiken filosofiari buruz? Zerbait esan nahi duzu Atletiken filosofiari buruz? Horri buruz esan duzuna da? Reala... Bai, filosofia, hor dago, ez? Negozio egiteko ere baliagarria dela, eta Euskal Herritarron nik uste mundura zabaltzeko dakagun tresnarik onena dela, ez? Hola hartzen duela jende guztiak. Nik luzeago itzen nahiko nuke filosofia, ez? Atletiken filosofiari buruz, baina iruditzen zaite agian beste podcast batean, ez? Filosofiaren historiari buruzko podcast batean, bai, filosofo mugarrien artean jarri dezakegu, ez da? Filosofo boxeo. Aristoteles, Kant, Athletic Club, ez? Hori da. Eta lokatzetan sartuta, ez? Eta arropa gutxirekin. Ez dakit. Kontua da, benetan nire asmoa dela berdinketa. Lortzea eta ez irabaztea. Ja. Ba, eta horretarako nik uste dut derbiko argazki historiko ezagunena ekarriko dudala. Bai. Ez dakala inongo zer ikusirik derbi horretako emaitzarekin. Ez. Aukeratu izana. Ez dut esango. Gauza bat, botako dut. Realak 5-0 irabazizion Atletiki, Atotxan. Nire zoritzen. 1976ko abenduaren 5ean, ez zinelako jaio. Gauza bat esan dizu, gainera, pixka bat argazki hau testu inguruan jartzen duena eta garrantzia ematen duena. Mitikona. Bai, Iribarrek esaten du egun honi buruz hitz egitean, izan dela sekula jokatu duen derbirik bereziena. Hombre. Bea atezaina izan da, eta 5 gol jasota, hori esan behar da, Agian partida, horretik ere duelako buruan. Bai. Argazkia, ez dakit gogoan daukazuen, da Atotxako zelaian, partida hasi baino lehen, bitaletako jokalariak, ez, bakoitza, ez, hilara batean, eta militarrean. Hilarako lehengoak, kapitainak dira, Inaxio Kortabarria eta Jose Angel Iribar, eta ikurrina bat daukate. Ikurrina bat heltzen ari dira, eta esan behar dago, esan dugu, 1976ko abenduaren 5ean jokatu zela derbi hori, eta aste batzu geroago legeztatu zela. Ikurrina, 1977ko urtarrilaren 19 San Sebastian bezperan. Ekintza zuzena, ia. Bai, eta hilabete batzuk lehenago, 1976ko
maiatzean, Manuel Fragak hau esan zuen, eta gazteleraz Bai. jaso dut, Ezaguna da. bai, euskeraz ez dakit, ez dut imaginatzen gainera Fraga euskeraz hizketan. Bueno, Iribarnek agian bai. Hemos autorizado todas las banderas regionales, menos la vasca, porque no es una bandera regional. Horra arrazoia ematen diot, baina bueno. Ondo hori da, momentuz. Bai, es una bandera separatista. Hala balit. Antes de permitir exhibir esa bandera, pasarán por encima de mi cadáver edo sobre mi cadáver. Bai. Oso, amaiera hori oso ezaguna. Hauek ez ziren bere gorpuaren gainetik pasa, atotxako belarren gainetik pasa ziren. Nik ez dakit kontatu daiteken hemen, baina, bueno, fatxa batek alakorik esateko eskubidea dut badu, Fraga dago hortzita Perbes, herriko Ilarrian, A Coruñan. Bai. Eta, bueno, batzutan bidaiak egite dituzte euskaldunak eta Galizira, leku guztitan, ez? Oporretazoa ez da euskaldunak eta non daude. Ni badu argazkiren bat Fragaren gainean Ikurriña dagoela. Ah, bai. Eta baloi bat ezakazu beste aldean. Ez, baina... Hor, partidatxo bat, ez? Jokatzeko... Bai. Ilarria ondo beratzen da. Ilarri gainean. Zuk anekdota personal bat kontatu duzu eta nik beste bat. Ez da oso ondo ikusten, baina argazkian, Kortabarriaren besoan hor gainean ikusten da arpegitxo bat, jokalari batena, hori da Luciano Murillo, Realeko atzelaria izandakoa, eta hori nire bizilaguna zen txikitan, eta nire bezaroan, eta gure etxe parean bere etxea zegoen. Honek ez dakit kontatzen duen, Realaren aldeko puntu bez... Ez, bere... Ez, Euskal Herrian alde. Bai, gero gaina bere semeak, Ander Murillok, atletiken jokatu zuen. Hori zan? Atzelaria, bai. Atzelaria, bai. Bai. Oso ona. Bueno, bitxikeria honen ondoren, nik uste kontatuko degula, nola izan zen, nola iritsi zen Ikurriña hori, ez? Zelaira. Hor ikusten da, Ikurriñaren atzean norbait dagoela, ez? Gatza bakero batzuk ikusten dira. Nik esan behar dut, mitu argazki hori dela mitikoa mi aldiz erakutsia, saio hau prestatzeko momentuan jabetu nezela benetan bi bakero daudela hor. Gehiago erreparatu diot, aurretik ikusitan eskaina Kortabarriaren eskerrean dauden emakume majoretez jantzita gizonezkoi harrera ridikulo bat egiten, bi praka puska horiek baino. Praka horien jabea zen Realeko jokalaria. Ez dago, Realeko jantzita, egun hartan ez zuelako jokatu. Jose Antonio de la Hoz Uranga da, jokalariare, getariarra, Troski ez izena jarri zioten aldagelan, bere ekintzailetza politikoagatik, eta gero, urte batzuk lehenago ere, gainera, poliziak atxilotu eta jipoitu zuela salatu zuen berak, eta gerora abokatu izan zen, eta kartzela zigorra ere ezarri zioten gerora indultatu zuten, eta etzen kartzelatik pasa, baino, eta arekin kolaborazioagatik, baiketa batean bitartekari lana egiteagatik. Gaur egungo jokalari bezala, ez? De Pedro edo Muniain bat... Bai, ez dakit honek... Zantzekoak. Renaren alde kontatzen duen edo, ez? Ez dakidan aldeko penaltia kontrakoa... Bueno... Ja, ez da neutroa da. Vale. Realeko jokalari bat eta hil zuen, bai. Urte batzuk dago. 93an, Jose Antonio Santamaria. Drogaen salerosketan aritzea batik leporatuta. Esango nuke, ez? Leporatuta, etak leporatu. Etak leporatuta, noski. Bai, San Sebastián bezperan. Bai, 93an, bai. Bueno, ja, balantza egin da, ez, jazta. Eta bain bururatu zait beste Realeko jokalari ilustre bat, Eduardo Txillida. Eduardo Txillida. Txillida, eskultorea. Realeko jokalari izan zen, esango nuke, 1940ko hamarkadan, atezaina, oso ona omen zetorren, lesionatu egin zan, eta ja... Terbak izun beste... Bai, eskultura egitea. Bai. Ona. Ez dakit, atletik... Hori ez da aldeko puntua nire ustez, baina, bueno... Ez.
Baina, bale, datu bezala, bai. Ba, gainera, bai, derbi Ikurriña. bai, hortaz eginan. Kontua da, Jose Antonio de la Ozek, Anemiren arrebari eskatu ziola Ikurriña josteko. Esan behar da, oso plan sekretu, ez, eta xea izan zela, ustez bi konplize zitun, bat Inaxio Kortabarria, esan dugu, Errealeko kapitaina, eta bestea Salva Iriarte, jokalaria. Eta hori, Anemirenek Ikurriña josi zuen, baina etzekien zertarako zen. Derbiaren egunean, paketea batean bildu zuen Ikurriña, eta autoan eskutatu zuen, zehazki ordezko gurpilaren tartean, maleteroren azpian, eta esatezu, beharrezkoa zen hainbeste ez, zen neurri hartzea, bai, ze atotxara iritsi baino lehen, polizia kontrol batean gelditu zuen, eta kotxea miatu zuen, eta ez zioten bandera Ikurriña topatu. Bete gure troski, Bai. Eta orduan, atotxara iristean, kontrolaren ondoren, kanpotik Realeko aldagela parera iritsi zen, eta lehioan, aldagelako lehio txiki batean, kax-kax jo zuen, eta han, konplizea, ez dakigu Kortabarria edo Iriarte zen, zai omen zeukan, eta lehioa iriki, eta Ikurriña aldagelan sartu zuten. Lortu zuten. Ondo, tope. Hori, bai. Eta orduan, Kortabarriak erabakizun, Iribarri kontatzea plana, Atletikeko kapitainari. Eta gauza bat erabakizuten, eta da, bitaldetako jokalari bakar batek, esaten baldin bazuen, etzegoela ados, Ikurriña ateratzearekin, ekintza horrekin, ez zuten aterako. Bertan bera geratuko zen plana. Baina denek baiezkoa esan zuten, eta beste arazo bat zegoen. Aldageletatik zelairako binean, tunelean, hor ere guardiak zeuden. Eta orduan ezkutuen eraman bertzuten, eta orduan erabaki zuten, botiloraren poltsan sartzea. Urarekin eta, esponjekin eta batera, hor sartzea. Eta kapitainak tuneletik irten zirenean, De la Ozek orduan palkotik jauze egin zuen, eta hirure batera, argazkian ikusten dugun bezala, beste jokalariak atzeti zituzela, Ikurriña atera zuten. Galdera da zergatik dago De la Ozor? Hombre, plana beak egin zuen, santzun aitortza pixka bat beharko dut, ez? Prakak erakusteko? Bai. Bakeroak? Bai, edo, baita ere, babesa, ezagit, erakusteko edo. Kontua da gaina, etzekitela zerratuko zen, legezkanpokoa zen. Eta berez, poliziaren interbentzio bat ere, ez, horren beldur ziren. Iribarrek adibidez, zioen, bai, neko larri zebilela eta pentsatze zuela. López Ufartek, Realekoak esan zuen, bere ustez, alako oihartzuna, ez? Zeuka, alako, ez, futbol talde nahiko ezagunek, ez? Gogoratu ezagun, handikan urte gutxitara, 4 urte segidatan, 2-2, liga irabaziko zutela. Eta, kontua da, poliziak, bai. Eta Iribar, adibidez, herri batasunako mainazeneko kidea izan zela. Hori da. Politika bizi-bizi zegoela. Bai. Alegia. Bai. Eta poliziak ez zuen interbenitu, azkenean. Gobernadore zibilari deitu omen zioten, eta arkesan omen zien ezer ez egiteko. Ekintzargia berez, oihartzuna izango zuen, eta izan zuen, baina imaginatu liskarrak egonez gero, milaka persona, jokalari ezagunak. Bai. Maradona lesionatu zutenean bezalako tangana, ez? San Mamesen. Egia, Goikotxea izan zen, bai. Eta gero Kristena montadu, ez? Polizia tartea. Bai. Egia da, bai Errealeko eta bai Atletikeko jokalariak, hor egon zirenak, ez, derbi hortan egon zirenak, eta erabaki hori, ez, hau batez hartu zutenak, garrantziak kendu nahi diotela, ez? Nahi diotela hori, ez? Ikurriña legeztatzearen aldeko mugimendua, herri mugimendu, ez? Asko ze zabalagoa eta asko ze sakonagoa zela, eta beraiek, beren ospea eta eragina eta erabilizutela, pixka bat, ez? Azkeneko errematea edo emateko. Zentua du. Eta hori, orduan usten didazu derbi hau berdinketan amaitzen? Hau bai.
Bai. Horretarako, jake Atletikeko eta Realeko himnoak jarri ez ditugunez, Mesedez. bai. Ba, biek, eta beste talde batzuk ere bai, partekatzen duten himno bat jarri dezakegu. Espainiako eserkia, Ez. erreiaren kopan. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.